Venga, badago grabatzen bietan. Ez dakit ikusi duzuen bideoa, baina esteka daukazu eia jarrita, atxoko bideoarena, klas osoarekin, eta orduan hor pasatu alduzue, bale? Hemen dago jarrita, bale, gurezetako partekatutako karpeta horretan, hemen dago, eta hor konsultatu alduzue, ikusteko, bale? Venga, jarraituko dugu pizka bat atxoko gidoia, gehitu dut hor zeo zer gorriz, jakiteko zer komentatu gaur, bale? Eta lehenengoa, atxo, pendiente gehitu zena, nola jarri euskeraz, jesuit aplikazio guztiak, bale? Egin nahi baduzu orain momentu batean, oso horrezala, kokatzen bagara, edozein Google aplikazioa, Gmail edo horrelakoan, hemen agertzen da gure ikonoa, ez da, gure kontuaren ikonoa. Sakatzen badugu gainean, hemen kudeatu Googleko kontua. Sakatzen badugu Googleko kontua kudeatu, baditugu hori, ezaugarri batzuk kudeatzeko, eta joango gara datuak eta personalizazioa. Sakatzen badugu datuak eta personalizazioa, eta jaizten bagara, bera, hemen agertzen da sarerako bezpe orokorrak hizkuntza. Orduan hemen sakatzen badugu, aukeratuko dugu hizkuntza. Ni baditu bi jarrita, euskera eta gaztelera, euskera lehenetxia da, lehenengoa dago, eta sakatzen badugu hemen, aldatu aldugu ordena bi baldin badaukagu beziekin, orain dago gaztelera, baina sakatzen badu berriro euskera gorantza, berriro jartzen da euskera lehenetxi bezala. Eta jartzen badugu gehitu beste hizkuntza bat, bilatzen dugu eta gehitzen dugu hizkuntza hori. Uzten dugu euskera lehenetxia, eta jazta, bale? Errepikatuko dut, bale? Momentu batean. Venga, aterako naiz hemendik, eta egin dudan esan da, edozein aplikaziotan, Drive, Gmailen, edozein aplikaziotan, hemen badaukazu ikur bat, nik kasu honetan badaukate, zuen bada letra badaukazue, bale? Zuen izenaren letra edo, nik badaukat ikonoa gehitutu dalako. Baina sakatzen baduzu hor, letra horretan edo ikonoan, kudeatu Googleko kontua, datuak eta personalizazioa, jaitsi, hizkuntza agertu arte, hizkuntza sakatu, eta gehitu beste hizkuntza bat. Hor agertuko dira guztiak, hartu euskera, eta gero, bai, hemen, ordenean, euskera goian, eta beste batzuk bat baldin baduzue, behan, bale? Mugitzeko, gezian, gorantza egiten, jartzen duzu lehenengoa nahi duzuena. Bale? Suposatzen da, hortik aurrera, aplikazio guztiak, Google Suiteko aplikazio guztiak, agertuko zaizkizuela euskeraz. Bale? Venga. Bigarren gauza komentatzeko. Metodologia formazioa, orain aipatu du pizka bat Mikelek, eta aste honetan badaukazue baitare. Ni egon nintzen saio batean pasaren astean, bi saiotan egon nintzen, eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Gauza bategatik, nire ustez nahiko simplea aurkeztu zutena, oso simple, eta oso erabilgarria. Azken finean, haiek aurkeztu zuten gela virtual hori, nire ustez primeran dago. Primeran, simplea egiteko, berrerabili alduzue hori, geniali hori, eta zuen erara moldatu. Erabiltzen baduzu haiek egindakoa bakarrik aldatu beharko dituzue estekak. Jarriko dut esteka nire Classroomera, jarriko dut esteka nire Drivera, jarriko dut esteka ez dakinora, material batzuetara. Ez dakit, YouTubeko kanal batera. Hori gero, bakotxa ikusi behar zein motadako materiala sartu hor. Lehenengoa da esteka, beha bada Classroomera, sartzeko eta bar. Importanteena da, ohitzea umeak, ikasleak, esaten, haiek esaten zutena, hemen daukat nire gela, horren ez dago eskolan, baina badaukat gela, ez eta virtuala izan, badaukat gela bat, hemen ordenagailuan martxan jartzeko. Eta hor jarri dizuet, martxan jarri bai Classroom, bai, gela virtual hori, erotzen da Classroomekin, eta jazta. Baina Classroom, jarri martxan lehen bai lehen, benetan. Lehen bai lehen, edozein momentutan joan aldira umeak etxera, edozein momentutan. Eta oso desberdina da, ohituta baldin badaudeia, pizka baldan egiten, Classroomekin, eta jakinda, hor daukatela, material guztia, lan guztiak, eta hortik bidaliko dituztela baitare inolako arazori gabe,
Ez dauka zer ikusirik, benetan. Joango dira etxera eta aurrengo gunean zabalduko dute elklerrun eta izango dute, jazta, hemen dago lana, hemen dago materiala, nahi badu egingo du konferentzia bat direkin irakasleak, dana. Eta desberdintasuna da, joatea etxera, eta ia jasotzen dudan e-mail bat, ia jasotzen dudan WhatsApp bat, edo ia jasotzen dudan edakizen. Eta ia Driven jarri duten zehozen. Ez dauka zer ikusirik, bale? Orduan ni jarriko nuke martxan, lehen bai lehen. 2 astetan, agian, hasi bazarete ja, lanean umeekin, ikasleekin, joaten direnean, irabazita izango duzu pilo bat. Pilo bat. Bueno, baina, klaro, guk ez dugu batzuk ez daukate, hemen ez dago zera, ordenagailu baina, bueno, hori bezala bat. Berriro gaude betiko. Bueno, betiko eta arazo nagusi ezta, denbora. Horregatik nik adibidez saiatuko nezuzten hori, ordu bat, orain praktikatzeko pizka bat, eta nik uste du urrengo formakuntzetan dedikatu behar direzula denbora. Behar bada ez dakit beste lehentasun batzuk izango dituzuen, baina hau lehentasun argia da nire ustez. Eta behar bada urrengo gunetan, urrengo astean eta urrengo astean, 2 asteerekin edo, ja behar bada izan alduzue prez martxan jartzeko gela. Eta ezin bestekoa, behar bada beste lehentasunak izango dituzue, eskola daude pataz arriba guztiak. Baina, bueno, bale? Venga, bueno, gero, hor daude markaturik gorriz batzu, irango gara ikusten, orain, bilbazaketa egiten dugun neurrian. Atzo behar bada pizka bat harinoan nintzen, baina ni azeleratzen ez batzuetan esan, azeleratzen bana ez. Esan, bestela nik hartzen dut martxa eta batzuetan bezatzen dut gauza batzuk menperatzen dituzuela, eta ez, gelditu eta presari gabe, bale? Erengo dugu dana. Venga, joango gara orduan, gure gelara, sartuko gara klarrunen, eta joango gara gure gelara. Egingo dugu pasaketa hasieran eta gero hori gorriz pendiente gelditu ziren gauza batzuk ikusi. Venga, ez dakiz zaudeten gelan, baina bari, bilpasaketari egiten da. Komentatzen dut, hori batzuetan beti komentatzen dut, zein alde dagoen Microsoft eta Googleen artean. Googleek egiten ditu gauza errezak, edo saiatzen da gauza errezak egiten eta intuitiboak, ziteak, Classroom eta bar, eta Microsoft behar bada potenteagoak egiten ditu, baina asko naziagoak. Eta orduan behar bada ez dugu hainbeste potentzia behar, baizik eta gauza simple bat, gela kudeatzeko. Bueno, korrontean badakizuen. Korrontean, bakarrik iruzkinak egiteko, eta publikatzeko erakasleak egiten dituen lan guztiak edo material guztiak. Hor agertzen dira, eta iruzkin bat egin nahi badugu, egiteko. Gauza bat, joango naiz egiten ordenean, ez ahazteko atzo ahaztu dituen gauza batzuk. Lehenengoa, sakatzen badugu jendea eta iruzkinekin erlazionaturik. Batek egin du iruzkin bat gustatzen ez zaidana, adibidez honek, ikasle 0 bat, kenduko diot, baimena iruzkinak egiteko. Beti jartzen dituelako tontokeriak edo aproposak ez diren gauzak. Bueno, sakatzen dut, pikatzen dut, jendea gelako zerrendan egonda, pikatzen dut, eta hemen daude ekintzak. Ekintzak sakatzen badut, 3 daukat. Bidali mezu elektronikoa, hori agertzen da beste 3 puntuetan baita ere, kendu gelatik, edo desaktibatu iruzkinak eta argitalpenak egiteko aukera. Jazta. Desaktibatu iruzkinak egiteko aukera, eta horrek, ezin ditu iruzkinak egin tabloi horretan. Hemen agertzen da desaktibatu dagoela, jakiteko, eta jazta. Eta korrontean ez dago besterik. Iruzkinak eta horrelakoa. Venga, ikasgelako lanean aditu ginen atzo. Eta ikusi genuen, lehenengoz, joango naiz sortzen beti gaia sortu eta izena eman, eta gero joango naiz sortzen materialak dira bakarrik konsultatzeko, eta geneukan ala Drivetik, YouTubetik, esteka bat interneten, edo ordenagailutik igotzeko artxibo bat. 4 era hori ditugu materialak usteko. Gero bazegoen lana normalean zen irakasleek edo ikasleek zeo zer betetzeko, bidaltzen diegu dokumentu bat, bete behar dutena edo horrelakorik. Edo idazan alda edo zimodutan, nik usten diot hor lanean, lana prestatzen dugunean, gehitzen diot, betikoa izena, eta ez dakiz zer, gogoratu lehio hau, hemen importantea beti lehio honetan
bada puntuazioa aldatzea erabili nahi badugu beti 10-koa, ez ahaztu zein gaietan sartu, bestela gero berriro editatu behar hasten badugu gai batean kokatzen, eta, bueno, nik gehitu aldiot hori material batzuk hemen bertan baitare, Google Driveko esteka bat edo YouTubeko zer gehitu aldiot materiala, eta gero eskatu aldiot, egin aurkezpen bat horri buruz, edo egin Word edo dokumentu bat horri buruz, eta jazta. Ez diot uste dokumentu bat berak betetzeko, usten diot materiala, eta gero eskatzen diot berari dokumentu bat. Berak entregatu behar duenean, lana, badauka hor agregar un dokumento, jartzen du dokumentu hori berak egin duen, eta jazta. Atzo egin genituen frogak, hori, guk aiei ematen dokumentu bat betetzeko, deskripzioarena eta galderak. Baina egin alda eman gabe. Bai materiala utzi, konsultatzeko, eta gero eskatu berari dokumentua. Hala, gero amaitzen duzunean aztertzen informazioa, edo egin mapa mental bat, edo horrelakorik, edo zen gauza eskatu bat diogu, Gai honi buruz, egin mapa mental bat. Egiten badu mapa mentala web horri batean, gero esteka pasatzen dit, eta jazta. Berdin, berak entregatzerakoan, agertzen zaio agregar artxibo, egitzen du esteka bat mapa mentalera, eta jazta. Orduan hemen, hori, aukera batzu ditugu. Venga, lan galdeketa dunarekin editu nintzen. Hori bai, pasatuko dugu pizka bat astiro, lasaiago, ikusteko berriro nola sortu batez ere aukerakoak, eta venga. Venga, egingo dugu berriro, orain jarringo dugu biderketak, harin egiteko biderketak. Berdin, gehitu aldiogu materiala, laguntzeko, edo ez dakit zer, eta bale. Hemen gogoratu beti izatea kalifikazioak inportatzeko aukera hori gehituta, edo gaituta, puntuak beti bezala, zeinekin horekin ikarle guztiak eta hori, badakizue. Gauza bat hori, esaten dudanean Googlekoa, intuitiboa da. Egiten badugu bizazo bat hortik, hauekin gurutzeta, edo ikasle guztiak, bitu, aikoratu ditut. Gauza asko oso intuitiboa dira. Venga, gaia jarriko dugu baitare mate, argibideak hori jartzeko, ala ez jartzeko, hori, rubrikak eta Venga, ordua sakatuko dugu galdetegian, eta atzo, ez dakit saiatu zareten bidaltzen atzoko galdetegiak, baina pare batek eskatu zidaten baimena. Bale, hemen gauza bat aztu nuen, zuei, ez zuek, gertatuko normalean, baina hemen gaudenean, formularioetan, badaukago hemen erloju bat, ezarpenak, ezarpenak. Sakatzen badut hor, agertzen dira aukera batzuk edo. Bi, kontutan hartu behar ditugu edo. Lehenengoa, bildu helbide elektronikoak. Hau sakatzen badut, nez eta galdera ez egon, zuen formularioan lehenengo galdera izango da eskatzea zure helbide elektronikoa. Automatikoki jartzen du, Orduan, behar bada, gumeekin ez duzu bildu behar. Baina bestera batean egiten baduzu, beste gauza baterako, behar bada, komeniz ez jakitean hork erantzun duen ala ez, Orduan hori aktibatzen duzu ala ez. Egiten duena da, formulario gainean, lehenengo galdera, lehenengo eskaera, izango da zure helbide elektronikoa jartzea. Hori utziko dugu kenduta. Baina hemen bai importantea, eta horregatik atzoz egin, mugatu berritzegune bezerola barakaldu domeinuko, eta bera fidagaretzat jotzen dituen erakudetako, hori usten badu sakatuta bakarrik berritzegune bezerolaukoek erantzuna aldute. Horregatik atzo zuek batzuk arazoak izan. Eta orduan baimena askatu behar. Zuei ez aizu gertatuko, gelan normalean erabliko dituzuelako beti, umeen ikasleen helbideak eta izango dira gurutzetakoak. Orduan, problemari gabe. Dena den, arazoren bat baldin baduzue, begiratu, ia, pikaturik dagoen aukera hori. Kenduko dugu momentu honetan, nik begune 0 kontuarekin egiten ari naizelako eta zuek gurutzeta, bale? Bueno,
editatu bidea ondoren, hemen daukago aurkezpena, zer da nahi duzuen, erakutsi garapen barra, egiten den neurrian agertzeko ben barra bat, nahastu galderen ordena, hori batzuetan interesgarria izan alda, berriro, azterketa bat baldin bada, eta ondoan baldin bada, hode kopiatzen dut, ze jarri du? Nahastu galderen ordena baita, Eta erakutsi beste erantzun bat bilatzeko esteka, esteka bat bigarren erantzun bat egiteko. Eta hemen, azterketetan, normalean, zabaltzen baduzu formulario bat zure kabuz, eta azterketa bihurtu nahi baduzu, hau gaitu behar duzu, bihurtu azterketa. Baina hemen ja, klarrunen gaudenez, automatikoki egiten du berak. Ja onartzen du azterketa bat izango dela horrelakorik, eta ja normalean aktibatu hori dago beti. Hemen gehiagorik ez, bakarrik hori, kontutan hartu mugatzearena. Egiten baduzu eskolan eta bakarrik hemengo kontuekin, ez dago inolako arazorik. Gordeko dugu, eta hasiko gara egiten. Errepikatuko dugu aukera anitzakoak, egingo dugu bat, atera da ja aukera anitzak eginda. Biderketa direnez, jarriko dut bider 8, blokeo numeriko. Bider 8. Eta orduan, aukerak, badakizue. Lehenengoa, 40, ondo dagoena, zerbaitik. 40, bigarrena, ikarri dut, balauka mikrofona batera, ikarri dut hori, teklatu txiki bat, hor konpontzeko, baina, jartzen ditugu lau aukera, eta berdin, ona joan baino lehen, nik gomendatzen dut beti, bi hauek aktibatzea beti. Ez azteko, erakutsia guztiz eta derrigorrezkoa. Eta orduan, bai, dana eginda daukadanean hemen, hemen daukago bi aukera, bikoiztu, galdera, behar bada erabiliak duzu bat edo antzekoa, bikoiztu bat duzu, edo zabatu, Erantzunen gidera noa, zein dagoen ondo, eta zein puntu emango ditu, jazta. Eginda. Hori, aukera anitzak. Ez dakit, ez dugu errepikatuko behar bada, ez dugu errepikatuko bestea. Kuadroarena, gogoratu berdina zen, baina bi erantzun onartzen ziren momentu batean, bi edo hiru erantzun onak, markatzen ditugu zeintzuk diren onak, baina berdina da prozesua. Bai egingo dugu Goitibereko zerrenda ikusteko pizka bat ezberdintasuna. Berdina da, hori, ingurua edo entornoa, ezta? Jartzen badugu orain, 5 bider 3, jarriko ditugu aukerak, 6, eta gauza bakarra izango da, nola aurkezten zaion ikasleari, Gero ikusiko dugu behar bada, derrigorrezkoa, beti, eta hausez, Erantzunen gida, zein dagoen ondo, lehenengoa, 6, jazta. Puntuak berriro, bat, eta eginda. Gero egiten duzuenean ikusiko duzuen nola agertzen den. Hemen agertzen da barratxo bat galderarekin, sakatzen dugu hiruki txiki horietan agertzen direnak beti, eta zabaltzen da, hemen bezala. Zabaltzen da leio txiki bat, eta hor daude erantzunak, aukeratzen du bat, eta jazta. Bakarri da, beste era bat ikusteko. Ikusiko dugu baita ere ja, zaretarena, atxe komentatzen genuen, eskala lineala, berdin izango da baloratzeko, baina aukera anitzeko zen, eta momentu batean baina proposa izan alda. Taulak eta taula horretan aukeratu zaugarrien arabera. Jarriko dugu adibidez galdera, zailkatu animaliak. Zailkatu. Eta hemen jarriko ditugu, 3 animali eta 3 familia. Adibidez jarriko dugu, jarriko dugu, balea. Balea ez, mamifera da, ezta? Venga, usoa. Venga, hemen jarriko dugu krokodiloa. Eta hemen jarriko dugu bakatua. Alde batean jarriko ditugu animaliak adibidez, eta beste aldean jarriko ditugu familiak.
orden berberean, orduan, lehenengo izango da hegaztiak, hegaztia, bigarrena izango da narrastia, ez da? Eta hirugarren izango da ugaztuna. Bale, berak egin behar duena, hori, sailkatu, bakoitzari dagokiona. Orain ikusiko dugu erantzunen gidan eta gero betetzen baduzu, bale? Bala, betikoa, behartu, eta hemen, erakutsi hau za, zerrenkade horrenkera, bale? Venga. Eta erantzunen gidan, hemen, esan behar diogu, zein dagoen ondo, ez da? Bala, usoa hegaztia, krokodiloa narrastia, eta katua ugaztuna. Eta hemen puntuak, eta hemen puntuazioa behitu ez du ematen puntuazio orokor bat galdera osoaren txat. Izan alda pizka bat, ez dakit, arazo txiki bat edo, ez da? Eta bat baino gutxiago ezin diogu eman, orduan ez daukago beste remediorik. Galdera honi eman behar diogu 3 puntu. Ez dago besterik, bale? Bat hori ondo badago, bat hori ondo badago, eta bat hori ondo badago. Orduan hori gero kontrolatu behar da, emaitzak kudeatu momentuan, ez da? Kudeatzeko momentuan. Bueno, egin da, eta badaukagu beste bat. Vale? Eta gero, azkena baita ere, bueno, gehituko dugu beste galdera bat, egingo dugu beste motakoa, aukera anitzak eta zareta kuadroduna. Desberdintasuna zein da, honetan baita ere onartuko duela lerro batean erantzun bat baino gehiago. Aurrekoan bezala, hemen gogoratu, bi hauetan, aukera anitzak erantzun bakarra, onartzen du kuadroak bat baino gehiago. Hemen berdin gertatzen da, bale? Zareta kuadrodunean, hemen jarri alditugu, bi erantzun zutabe batean edo lerro batean. Adibidez, egingo dugu berriro zaikatu, baina orain erabiliko ditugu zenbakiak. Jarriko dugu bat, jarriko dugu 4, jarriko dugu 5, eta jarriko dugu 8. Vale, 8. Venga, eta zein izango da sailkapena? Bueno, kenduko dugu, jarriko dugu badaz bada. Venga. Zein izango da oraingo sailkapena? Bakoitiak, diren zenbakiak, adibidez, hori gero pentsatu zein motatako ariketa jarri nahi duzuen, bikoitiak, eta adibidez hirugarren izango da lehenak, primoak. Vale? Primoak edo lehenak. Bueno, orduan, betikoa. Hala, lehenengoa, ahaztu baino lehen, betikoa. Eta erantzunen gidan, orain bai, esango diogu, zeintzu dauden ondo, baina orain aukera bat baino gehiago dago. Bata, bakoitia da, baina lehena da baitare. Bosta, berdin, bakoitia da, eta lehena da baitare. Eta lagoa, bakarri da, bikoitia, ezta. Orduan, zareta gehituko litzateke horrela, ondo erantzun badute, ezta, erantzuten badute. Eta berdin, puntuekin, egingo dugu gauza bera. Puntu bat, eta bat. Bale? Nahi duzuenaren arabera, hori, bat ala bestea erabiliko duzue. Bale? Baina nahiko aukera ditugu, formulario edo azterketa desberdinak egiteko. Bale? Gero, honetaren nahi sartuko, gero izango dizuen ondagoen bideo batean azalduta, pizka bat izateko denbora praktikatzeko. Ene sartuko, baina hemen, badago beste ikono bat, eta da atalak egitea, bale? Sakatzen badut gehitu atala. Sakatzen badut horretan, behitu, hemen galdera bat zijoa zen zuzen bat bestearen atzean, baina hemen tarte bat sartu da eta atal berri bat sortu da. Eta jarriko dio eta adibidez, bigarren atala izena. Eta sortuko dut beste bat, bale? Bakarrik azaldu eta gero bideoan nahiko ondo dago azalduta zer egin edo zertarako balio duen. Bale, zei da hemen importanteena. Nik, momentu batean, galdera bat egin eta gero, segun zein den ikaslearen erantzuna, ondo alatxarto, bidali aldiot atal batetara edo beste batetara. Bigarren atalera edo hirugarren atalera. Bale? Orduan ondo egiten badu,
bigarren atalera, eta bigarren atalean egongo dira galdera zailagoak. Txarto egiten du, orduan bidaltzen dut hirugarren atalera, eta hor egongo dira galdera errezagoak. Momentu batean egin aldugu, pizka bat, personalizatu, aurreratuago joaten direnentzat, eta atzeratuago joaten direnentzat. Hori egiten da, hemen, hori egiten zen, erantzunen gira, ikusten duan hori egiten zen. Erantzunen gira. Baina hemen ez da gertzen, batxoetan ez du ematen behar bada aukera, batxoetan behar bada ez du ematen aukera, normal batean, hemen. Hemen agertu behar zen. Hemen agertu behar zen, bidali, ez dakit nora, erantzunaren arabera. Hemen, hemen. Hemen, 3 puntu horietan baitare, hor agertzen zaigu, galderan berta, hor, 3 puntu horietan agertzen zaigu, zuzen. Joan atalera erantzunen oinarrituta, Joan atalera erantzunen oinarrituta. Eta orduan hemen agertu zaizkigo ja hiruki horiek, eta orduan 40 erantzuten badu, ondo dago, joan bigarren atalera. 60 erantzuten du, txarto dago, joan bigarren atalera. Bigarrenean daude errezagoa direnak, eta hirugarrenean zailagoa direnak. Orduan hogeita batean bideratu alditugu umeak, eta pizka bat jarri mailaren arabera alde batetik edo beste batetik joan. Hor bertan. Hori badaukaz azalduta, behar bada azaldu pizka bat harin, eta behar bada gutxi erabili, baina momentu batean planteatu nahi baduzue. Hori badago azalduta, hori, hemen esteka honetan zeudegoen YouTubeen atalean, kanalean, no zegoen Classroom, hemen Classroom, hor barruan, eta hemen badago azalduta. Hemen dugu lehenengo zenozki, izango da gela bat Classroom atalka. Betiko medura joan, notak, sekuzioak, hortik dago, Classroom, agertzen ez bada, Classroom atalka edo, hortik agertzen da. Oso gutxi gelditzen da, ja. Amaituko dugu ja lan hau, itxiko dugu, eta publikatuko dut, zue jasotzeko. Eta ez dakila zeo zer, ahaztu. Behar bada ja, pizka badan dana eginda. Gauza pare bat azaldu, behar bada bakarrik azaldu. Notekin, venga. Gaia, materiala, galdera, lan galdera. Venga. Notak ikusi eta deskargatu. Atzo komentatu genuen. Notak jasotzeko. Zer egin behar dugu, hori. Batekin da dagoena, deskripzioa. Joan, notak atalera, puntu horretan, sakatzen dugu edozein lanetan, eta joaten gara notetara, eta esaten nizuen, hemendik deskargatu alduzue kalkulo horri batean, baina gero esaten nuen, behitu non gordetzen diren, guztiak batera, eta ez dakiz zer, eta behar bada pizka bat nahaztuta. Badaukagu aukera bat, eta da, sortzen duenean kalkulo horria, egiten dugu fitxategia mugitu, eta bidaltzen dugu nahi dugun lekura. Erabili duzue horrelako esploradorea Driveekin. Normalean, dokumentuetik bertatik, dakon esplorador de Windows, edo esplorador de Windows antzekoa, betikoa, hau, baina noski, bestera batean agertzen da. Esaten badiotor fitxategian mugitu, esango diot, baina ez da, banago Classroom karpetan sartuta, joan nahi badut atxera, abinonidad, manoa mugitzen geziarekin. Baina bitu, banago Classroom karpetan, orduan nora eraman nahi dut, nire karpetara, gurutzetako karpetara, eta jazta, eta orduan hor dut. Eta atzo komentatzen nuen, gela guztiak, leku berean, notak edo. Mugitzen badugu
hemendik, baina sartu aldugu nahi dugun karpetan edo nahi dugun gelan. Nire kasuan, orain, gurutxo eta gelan, bale? Haue dira gela guztiak, Classroom ditudan gela guztiak, bueno, hemen sartuko dut gurutxo eta gelan. Ekarri ona, eta jazta, eta horra eramango du. Mugitu, eta badaukat gurutxotako karpetan, bale? Eta ekiditzen dut arazo hori, guztiak batera egotearena. Venga, gelako menua artxibatu. Bueno, gela bat amaitzen dugunean. Venga, berriro. Bueno, gelan baldin banago gurutxetan, gelan, marra goetan sakatuz, beti joan alnaiz nahi dudan gelara, bale? Nahi dudan gelara. Baina badaukat, aukera ikusteko ikasgela guztiak. Hasieran agertzen zaiguna, ez da, normalean. Hor ditut nire gela guztiak, eta ben baita ere badago menu txiki bat. Sakatzen badugu 3 puntuetan, badaukagu aukera eramateko, baina eramateko da mugitzeko ordena hor bakarrik, ez dauka historiarik. Kopiatu gonbidapen esteka, badaukagu barruan baita ere, gonbidatzeko umeak. Eta hemen bai, importantea, artxiboa. Amaitzen dugunean urte batean eta erabiltzen ez badugu gela hori besterik, bai jazta, artxibatzen dugu eta kitu. Gero berreskuratu aldugu baita ere, esaten badugu gui, pasaden urtean egin nuen edo duela 2 urte egin nuen gela bat, eta hor jarri nuena oso proposa izango da, berreskuratu alda, bale? Baina hemendik artxibatzen dugu, eta ja ez daiko agertzen hemen, bale? Besterik ez dauka hori, menu hori. Baina, eta hau bakarrik komentatzeko. Gero eta plataforma gehiago integratzen dute. Ez dakit erabildu duzuen LiveWorksheet, edo horrelakorik erabildu zuen, hor bertan agertzen zaigu, orain ikusiko dugu momentu batean. LiveWorksheet eta plataforma askotan agertzen daia. LiveWorksheet da fitxak sortzeko, fitxa interaktiboak, sortzeko leku bat. Nire ustez oso aproposa hasteko horrelako gauzak egiten. Azken finean, fitxa bat da. Eta esaten duzu, beti nago fitxekin lan egiten. Baina, hasten zara ja pauso batzuk ematen interaktibitate horretan. Eta importantea, zer da aprobetxagarria? Fitxa pilo bat dagoela leku horretan, eta zuk erabila dituzu eta moldatu. Edo zuk egin PDF bat baldin badaukazu egin da, fitxa bat. Eskanea, egotzen duzu PDF formatuan, eta gero montatzen duzu zure fitxa interaktiboa. Eta badago, era pilo bat lan egiteko fitxa interaktiboekin, bale? Hemen daukazu bilatzeko adibidez euskeraz, jartzen baduzu euskeraz, español o castellano, hemen daude gaiak, ez da, mierda, no. Venga, a ver, ez utzi sakatzen, venga, ez ditutxe sekatzen, moztu gabe, hemen agertuko dira baita ere, klikatzen baduzu ezkinean, hemen daude aleman, euskera, euskera, eta euskera badaukazu fitxa pilo bat, erabilia dituzuenak eta moldatu dituzuenak, bale? Badauka baita ere, pizka bat nazia da nola egin, fitxa. Egiten da idazten, laukitxoak egiten, idazten, baina oso ondo azalduta dago, oso ondo benetan, hemendik, edozein fitxa hartzen badugu, azteko. Edozein fitxa hartzen badugu. Badaukagu aukera bat, eta hori da, nire aipatzen ari naizena, añadira Google Classroom. Sakatzen badugu, añadira Google Classroom, zuzen zabaltzen zaigu Classroom, aukeratzen dugu gela, eta gehitzen diogu fitxa hori. Ya está, vale? Eta gero eta gehiago, plataforma gehiago edo horrelako hori gehiago egiten dute, añadira Classroom directamente eta ya está. Hor barago saltuta eta gehituta. Hemen beti dago, ¿cómo se hizo? Edo, desagertzen, insertar, descargar, vale, normalean agertzen da. Hemen, ¿cómo se hizo? Eta kontatzen dizu, nola dagoen eginda fitxa hori. Eta gero mota desberdinak baita ere ikusteko, badaude, ez da ikusten hemen dana. Vale, crea fechas interactivas, bideo tutorial, hemen bideo honetan oso ondo azaltzen da nola egin, Badaude mota pilo bat,
geziekin lotu, arrastratu eta soltatu, eutxuniak bete, badago pilo bat. Eta baldin bagoaz astiro ikusten, banan, bideo horretan, nola sortu, batzuk, guztiak egiten dira berdin. Laukiak egin, jartzen duzu iz bat, bestean parearekin, doana berarekin jartzen duzu beste iz bat. Erreza, bideoa ikusten, behintzat, fitxa mota pare bat egiteko, oso ondo egon alda, bale? Eta, esaten dizu dena, azteko mundu honetan, sortzearen munduan, eta materiala interaktiboa egitearen munduan, osa proposa horria, Bada, oraindik ez duzu eman pauso bat, aurrerago interaktibitate gehiago lortzeko, edo ikasleak egiteko beste metodologia baten barruan lana, baina bintzaia sortzen ari zara, fitxa interaktiboak, zuzendu eta bueltatzen dira, ez duzu zuzendu behar, eta dan eginda, bale? Gero eta gehiago, horri gehiago daude. Eta hemen, baita ere, estensio bat, badakizu zer dire estensioak, estensioak dira programa txikiak, programa txiki batzuk gehitzen direnak Chromen. Benetan, beti gertatu behar da zeo zer, horretan baitari ohitu behar gara, eta beti gertatzen da, ez dauka sinkronizaturi, ez dauka sinkronizaturi nire kontua, ez du sinkronizatu hemen eta agertzen. Baina estensioak dira, hemen agertzen diren, edo programa txiki batzuk, besteek eginda, ez Googleek, besteek eginda, eta Chromeren erabilgarriak edo erabilgarritasuna gehitzen dutenak. Edo zin gauza egin alda, badaude milaka eta batzuk oso aprobetxagarriak. Badago bat adibidez, hemen jarri dizuedana, eta da guardar en Classroom. Zakatzen baduzu hemen daukazu lotura, eta hemen estensioekin egiten dena da, bilatu estensioa, jartzen baduzu estensiones para Chrome, agertu duzko zaizu horri hau, eta hemen bilatu alduzu izena jartzen nahi dizuena, eta baina, ni jarri dizuet hemen konpartiren klaso. Egin behar duguna da bakarrik, añadira Chrome. Lehen frogatu dut, eta ez da ondo egin, bale? Orduan, momentu batean baita ere, frogatu horrekin nahi baduzu, ni frogatuko dut orain honekin, bale? Beste bada, atu el Chrome. Añadira Chrome, esaten diogu baietz, añadir extensión, eta agertuko da ikonoa hor. Hor dago ja ikonoa, bale? Badaukat ikono hori, eta badakit ikono horrekin, zer egin aldut, edozein horritan baldin banago, kontu zibiliko naiz, aberia honek onartzen duen, sakatzen badut, extensiones eta hartu Google Chrome, sakatuko dut, eta jazta, zabaltzen dit Chrome edo Classroom, bale? Hautatzen dut gela, gurutxeta, eta horri horretan, gehitzen du ja, zuzen, nire gelan, bale? Aukeratu ekintza, sortu lana, edo egin galdera bat, edo materiala adibidez, bale? Baldin bada materiala, ikasleek lan egiteko, jazta, jarraitu. Badauka sortuta materiala. Zuzen, bale? Gehigarri horiek, izena eta takizek bete behar ditu behar bada, betiko historiak, ez da? Behar bada eskatuko di baita ere gaia, zein gaietan sartuko dudan, zein izena, eta baina hortik bertatik egiten ari naiz da material bat utzi, edo lan bat sortu Classroomen. Eta edozein horritan egonda, bale? Edozein horritan egonda, horri hau interesatzen zaituzteko materiala bezala. Venga, pumba. Extensioan sakatu eta kokatzen du Classroomen zuzen, bale? Bale, eta gehiagorik ez, behar badaukago jaia ordu bat. Amaituko dugu 10 gutxitan nahi baduzue, baina orain ordu honetan, hor jartzen duena gutxi gora. Lehen galderak nahi baduzu, galderak, zalantzak, eta bar. Eta gero, praktika egiten ari zareten bitartean, baita ere, nahi baduzu galderaren bat gelatik, mikrofona aktibatu, egin galdera, eta jazta, bale? Sortutako gelan gai guztia jarri, sortu gela bat eta jarri gaiak,
gai bat hartu eta materiala, lana eta lan galdeketa duna prestatu, alba duzu hiru gauzak, eta gero, gonbidatu baduzue beste irakasle bat ikasle moduan, esan egiteko lana, gero zuzentzeko, bale? Binaka jarrita du. Hori, orduan, ikasle moduan lana bete, irakasle moduan lan hori zuzendu, bale? Eta berriro bueltatu ikasleari, nota jarri, eta azken finean nota kudeatu ez da deskargatu baita, bale? Egin pizka bat praktika nahi duzuena baita ere, hasi nahi bazarete prestatzen ja zure gela eta esan, dedikatuko dut nire gela prestatzeko jarri ikasleekin eta gai baten barruan zeo zer jartzen ja, egin. Interatuatu nahi baduzue zuen artean, binaka ikasle eta irakasle moduan, batez ere praktikatu zuzentzearena, atz ikusten genuena, iruzkinak egin, dokumentu batean eta horrelakoa. Bale? Eta hori, dozen galdera. Venga. Bai, momentuan galdetu hemendik eta jazta, bale? Arazoen bat baldin baduzue, galderaren batek. Zer? Biderketak? Bale, egingo dugu froga bat, ni atzo egin duen froga pilo bat, benetan, eta horrek emoskatik. Bai, zaiatuko nahiz ni orain, gonbidatuko dut, ez banagoia sartuta. Badagoia sartuta beste kontu batekin. Eta begiratuko dut. Badago hor beste aukera bat, baita ere formularioetan, baina aipatzen ditu editoreak, eta nire ustez editore bat da moldatu alduena dokumentua. Ez bakarrik bete, baizik eta moldatu. Utsi dut hor aparte, lortzen ez badu ni sartzen orain formularioan ikusiko dugu. Hor dagoen beste aukera bat. Baina nire ustez aukera hori ez da behar, momentu batean, gauza bat da erantzutea formularioa eta beste gauza bat da editorea izatea. Editorea baldin bazara, nik ulertzen dut, moldatu alduzula formulario hori. Galdera gehitu, kendu, ezabatu, nahi duzuna. Eta hori zego komeni. Venga, orduan, saiatuko naiz ni betetzen. Joan atzarete praktikatzen zuek, eta ni joango naiz ikusten aber arazo hori oraindik baldin badago. Bale, uste dut oraindik nagoela honekin. Badakizue, ez dakizue, baina behin zerbetara llegatu zait telefonora. Hemendik aurrera Google hasiko da eskatzen telefonoa saioak zabaltzeko. Bale? Orduan, beba da, saioa zabaldu nahi badugu, beti izan beharko dugu ordenagailua hurbil, edo telefonoa hurbil. Beba da kode bat bidaliko digu, edo horrelakorik, baina onantza etortze gailegatu zain mezua. Hemendik aurrera Googleek hasiko da, hori ziurtatzeko korreoa, telefonoa erabili. Ez galditu dela gai honetan. Sakatu bai. Bale. Bai, ailegatu zait telefonora mezu bat, ez etxala baietz, eta baietz izan behar izan diot, sartzeko, bale?
Vale, venga, eskatzen dit berriro baimena, vale? Orduan, ematen du, derrigor, egin behar dela, beste pauso hori. Esaten nuena, nire ustez editorearena, ez dagoela ainarki, vale? Venga, bereak batzen garen, vale? Joango naiz lan horretara, biderketak, eta ikusiko dut lana, vale? Bueno, ikusiko dut lana ez. Sakatuko dut formularioa, vale? Vale, formularioa sakatzen badut, agertzen ze formularioa eta erakasle bezala nik sortu dudanez, banaiz editorea. Arkatz honekin editatuko dut formularioa, berriro, bale? Arkatz hori agertzen da baita ere ziteetan, eta joan familiarizatzen Googleko ikonoekin gauzak egiteko. Venga, erantzun aldut, baina orain adudana da editatzea. Editatuko dut, eta hemen, lehen erabilitu esarpenak, bitu, eski hori joe, gertatzen zitzaidan atzo baita ere, eta moskeo itxera, jarri diot lehen, edo kendu diot mogatzekoa, eta berriro agertzen zait. Bale? Dena de, venga, frogatuko dut beste gauza bat, bai, eta zuek behar bada baita ere. Hemen, arazo hori baldin badago, 3 puntuetan sakatzen badugu, eta egiten badugu, gehitu kolaboratzaileak, baina hemen ez dut ikusten ni normaltasuna. Eta orain arte ez dut izan inoz arazorik, bakarrik kendu begun zerolakoa. Hemen jartzen du, eskuratu esteka, orain dago mugatua, gehitutako personek soilik, ireki dezakete dokumentua esteka horren bidez. Esaten badiot aldatu, eta esteka duen edo nork, esteka duen edo nork, eta hor klarrunen dago esteka, hemen agertzen da, internet dabide eta esteka duen edo nork, edita dezake dokumentua. Hori da moskeatzen nagoenan, edita da aldatu. Utziko dugu horrela dena den. Baina editatzea nire ustez da aldatzea, ez betetzea. Venga, egingo dugu eginda, jasoko dute eta beteko dute. A ber, gauza bat guztiontzat lan egiten duzuen bitartean. Espero dut entzutea ondo, bale? Hemen sortu da arazo bat, saiatzen ari zarete behar bada egiten, bi artean, bat irakaslea eta beste bat ikaslea, kontuz horrekin, bi saio baldin bagituzu zabalik en el mismo navegador, leio berean, arazoak emango ditu. Eta zoratuko zarete jakiteko zein saiotan zaudeten, zein personaren saioan. Zabaldu bi leio, hobeto. Chromen baldin bazaudete, saio batean, ez zabaldu beste saio bat beste pestaina batean. Sakatu 3 puntuetan, ez dakite gongo zareten ikusten. Sakatu 3 puntuetan, eta egin nueva ventana de incógnito. Zabaltzen da beste leio bat nabigatzailean, eta hemen ja bai, jarri Gmail eta sartu beste kontuarekin. Beti izango dituzu hemen, biak. Kontu bat, eta beste kontu bat. Baina bi ventana, bi leio desberdinetan, bestela zoratzen zarete, eta gainera arazoak eman, bale? Zaila da batzuetan, eta nazia lan egitea bi leiorekin batera, eta gainera baitare bi kontu desberdinak, baina, bueno, horrela egiten baduzu ez saiatu, bale? Baina bi leio desberdinetan beti. Batean kontu bat, bestean beste kontu bat. Bueno, a ver, venga, gauzatxo bat, venga. Laurden gutxiago dira, 5 minutu azaltzeko, orain ja badaude erantzun batzuk galdetegian, 5 minutu azaltzeko nola ikusi galdetegien erantzun horiek eta nola kudeatu,
eta amaitzen dugu galderarik ez badago, bale? Venga, ni banago nire gelan, ikasgelako lana. Bueno, emango dizu minutu bat bada ordenagailu eta mazabete jartzeko, bale? Hori, bete dituzte batzuk biderketen lana, bale? Eta, baldin manoa, biderketak ikustera, hor ikusten dut, 4 entregatu dutela, bale? 4 entregatu dute. Bueno, orduan, zuzen, joango naiz, nota jartzera, eta hemen, badaukat, deskazituta dago, benetan, magatxuetan egiten ditu gauza raroak, gaituta zegoen emaitzak emateko, zegoen gaituta. Baina, bueno, hemen agertuko zaizue importatu emaitzak, niziur nago gaituta nuela, ez dakit benetan. Eta orduan, importatzen baditugu emaitzak, zuzen, jarriko dizkigu hemen emaitzak, bale? Orduan, nahiz eta emaitzak jarrita egon, gogoratu beti, bueltatu behar dugula, itzuli, Importatzen baditut emaitzak agertuko zaizki. 8 10-etik, 7 10-etik edo. Baina gero, banan, itzuli behar dizkien notak ikaslei, bale? Eta gero, hemen, importantea baitare, zabaltzen badut imprimakia, eta editatzen badut, ikusi alditut erantzun guztiak. Banan, eta zer egin duen bakoitzak, bale? Zabaldu dut eta editatu dut arkatzean. Eta hemen ditut galderak, eta hemen erantzunak, 4 erantzun. Eta erantzunak ikusi alditut 3 eratan. Laburpen bat eskematikoki, bale? Grafikoki edo, ikusi alditut galderaz galdera zer erantzun egon diren, bale? Adibidez, lehenengo galdera, honek, 40 erantzun dute 4, bale? Ondo. Edo ikusi aldut, behar bada gehien interesen zaidana, banakoa. Ez da bakarrik, jakitea 10-etik 8 asmatu duela, baizik eta jakitea, noski, bakoitzak non izan duen akatzara, ez, bale? Orduan, hemen ikusten ari naiz, 4tik lehenengo bat, bale? Eta, baldin banoa mugitzen, joango naiz ikusten besteenak, bale? Eta normalean, benetan gauza raroak, hemen agertu behar da korreoa, persona horren korreoa. Ez daki gauza, batzuetan Googleek egunero aldatzen ditu gauzak, batzuetan agertzen dira aldaketak egun batetik bestera, eta hemen, normalena zen agertzea, nor izan den erantzun duena, bale? Jakiteko gero bakoitzak, ze erantzun eman zituen, eta nor izan dituen behar da akatsak. 4. eta bar. Baina esango dizuen, normalean hemen agertu behar da, bale? Korreoa, erantzun duenaren korreoa, bale? Eta, bale, egingo du gauza bat, bale, lehitok begiratzen erintzi kalifikazioa importatzeko aukerarena, baina nik uste dut gaituta zegoela, benetan, baina. Beitu, kalifikazioak importatzeko aukera, zegoen gaituta, eta ez aita gertu. Batzuetan behar badakatzen bategon alda, Eta batez ere horregatik, batzuetan egunero aldatzen dituzte gauzak, eta egunero saltzen zara, eta aldatu dute lehio hau, eta hori dute beste hau. Eta batzuetan ikustu dut baitare, akatsak egon aldirela. Gaituta dago kalifikazioak importatzeko aukera, baina saiatu nahi zenean importatzen, ez ditutzi. Arraroa da, bale? Arraroa. Bueno, ez dakit galderari duzuen, bestela amaituko dugu, eta hori, hemendik aurrera, esan dizuedan hasieran, martxan jarri lehen alba duzue. Lehen, konfinamendu egotekotan, konfinatuta egotekotan, ez dauka zer ikusirik beretan, joatea ja ikasleak etxean.
jakinda, urrengo gunean altxatuko direla, klarrunen sartuko direla, eta hor egongo dela dana, bale? Ba, itxaroten egotea, beharrean zehose. Bale? Ba, bueno, berdin utziko dizu lotura, esteka, bale? Grabazioaren esteka, bai, eta nahi duzuenean, ba, bueno, hor daukazu betizkura.